Baina esango neuken erabe bat nintzela Eskorbutoren demasiados enemigos izen zala. Ez diskoa, ez CD-a, baizik eta kasetea. Erosi euneko unean, erostekotan ninguen, baina azkenean txuleria joderreko Antxon Karretero handiak oparitu inzuzten txuleria joderren laurbe diskoa, behon behiela, eskerrik asko Antxon, eta laste, eduko jatzu trukerako aukeria garratzen diridua laste ere mugu dutzuretan. Pasaden larunbatean Bagara ekimena gauzatu zuen Gure Eskuk Euskal Herriaren naziotasuna aldarrikatzeko asmoz. Hainbat ekintza gauzatu zituzten Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta 12 orduko ikusentzunezko maratoia ere egin zen Hamaika telebistan. Horrez gain, Gure Eskuk mobilizaziorako deia egin zuen datorren urteko ekainaren 7. Eguerdion. EH Bilduk datorren larunbatean hilak 23 Bilbon egingo den mobilizazioan parte hartzeko deia egin du. Bertan, Euskal Herriaren naziotasuna aldarrikatu nahi dutela adierazi du koalizio subiranistak. Mobilizazio nazionalarekin espazio eta ahots bat eman nahi diegu Euskal Herria nazio bat dela, nazio gisa errespetatu behar dela eta nazio eskubide guztiak errespetatu behar direla uste duten herritar guztiei. Horregatik guztiagatik, herri honetako subiranista, abertzale eta independentista guztiei dei egiten dizuegu, Bilboko autonomia kalea betetzeko eta munduari ozen mezu argi bat eta sendo bat emateko. Euskal Herria errespetatu beharreko nazioa da. Nazioa gara. Azaroren 23an Bilbora. EH Bilduk eta Geroa Baik Euskararen ofizialtasunaren aldarria egin nahi izan zuten pasaden ostiralean, Nafarroako Parlamentuan, foru gobernuaren egoeraren inguruko bigarren eztabaida egunean. Bi koalizioek zonifikazioa ezabatzeko beharra ere adierazi zuten. Eguerdion guztioi eta ongi etorri aste honetako lehen albistegira. Azaroren 23an Bilbon gauzatuko den manifestazioan parte hartzeko deialdia egin du pasaden asteburuan EH Bilduk. Oihan Etxebarrieta koalizio subiranistako kideak adierazitakoaren arabera, Euskal Herrian nazio bat dela eta errespetatu beharreko eskubide nazionalak dituela aldarrikatuko dute datorren larunbateko mobilizazioan. Aurten ere Euskal Herria Bilduk mobilizazio nazionala deitu du azaroan, Bilbon, kasu honetan azaroren 23an. Bertan, milaka pertsona, subiranista, abertzale eta independentista bilduko gara. Euskal Herria nazio bat dela eta errespetatu beharreko eskubide nazionalak dituela aldarrikatzeko. Mobilizazioa datorren larunbat arratsaldean izango da eta beste behin ere autonomia kalea bete nahi dugu nazioa garela ozen aldarrikatzeko. Herri honetako subiranista, abertzale eta independentista guztiei dei egiten dizuegu, Bilboko autonomia kalea betetzeko eta munduari ozen mezu argi bat eta sendo bat emateko. Euskal Herria errespetatu beharreko nazioa da. Nazioa gara. Azaroren 23an Bilbora. Pasaden larunbatean gauzatu du Gure Eskuk Bagara ekimena eta honen baitan 12 orduko maratoia egin genuen etxe honetan. Euskal Gizartearen naziotasun izaera aldarrikatzeaz gain, datorren ekainaren 7ko mobilizazio deialdiare egin nahi izan du. Gure Eskuk mobilizazio nazionalerako deia egin du ekainaren 7ko Bilbon, herri libre bat Euskal Herriak erabaki lelopean Lakasiatik hasiko da mobilizazioa eta etorkizun libre bat idazteko ordua dela adierazi dute Bagara ikusentzunezko maratoian. Urrengo ekainaren 7ko mobilizazio nazionala deitu du Gure Eskuk, herri libre bat Euskal Herriak erabaki lelopean. Bilbon izango da hitzordua. Herri gisa aurrera egin nahi badugu, ahaleginak batu behar ditugu. Batera bultza egin behar dugu. Eskuzabal jokatuz, bakoitzak
bere alea jarriz, eragileek, erakundeek eta guk herritarrok. Orain da etorkizuna idazteko mementoa. Zalantzarik gabe, aurrera egiteko garaia da. Euskal Lurralde guztietako jende oro deitzen dugu, datorren ekainaren 7 herri libre bat Euskal Herriak erabaki lelopean egingo den mobilizazio erraldoian parte hartzera. Euskal Herri osoko herritarrok Bilboko kaleak hartuko ditugu. Nazio gisa dagozkigun eskubideak aldarrikatzeko. Herri oso bat martxan irudikatzeko eta herri gisa aurrera egiteko konpromisoa berresteko. Bultza egiteko mementoa da. Herriz herri, eskuz esku. Orain da etorkizun libre bat idazteko unea. Abian gara, aitzinagoaz. Aurrera egiteko garaia da izenburupean Euskal Herrian hainbat esparrutan erreferente diren 100 kide baino gehiagok sinatu dute adierazpena eta besteak beste autogobernuari eta lurralde antolaketari buruz irekita dauden eztabaidak izan dituzte hizpide. Euskal Herritarroi dagokigu zehaztea gure autogobernu maila. Euskal Herritarrok eskubidea daukagu gure erakunde politikoak, gure estatus politikoa zein autogobernu maila eta gure lurraldeen arteko harremanak zuzenean mugari gabe eta libre erabakitzeko. Euskal Herritarrok etorkizuna libre eta demokratikoki erabakitzeko eskubidea daukagu. Bada garaia gure erabakitzeko ahalmena handitu, sendotu eta blindatzeko. Burujabetza osoaren bidean, bada garaia burujabetza espazioak irabazteko. Bada garaia askeago eta burujabeago sentitzeko. Gaitasuna izan badaukagu. Baita geure burua guztiz gobernatzeko borondate irmoa ere. Inoiz baino gehiago gainera. Hitzordua beraz hurrengo ekainaren 7 Bilbon arratsaldeko 5:00 aurrera. Alferrik dugu indarra, hau da xoriak garitartean, goseak egon beharra. 2019an Voxek hauteskunde ekitaldi bat egin zuen Bilboko Atxuri auzoan eta herritar ugarik protesta egin zuten talde ultraeskuindarra bertan nahi ez zutela adierazteko. Horren ondorioz, iskanbila sortu zen eta gaur goizean hasi da Bilbon mobilizazio horietan parte hartu zuten 9 herritarren aurkako epaiketa Voxek haiei salaketa egin ostean. Informazio gehiago dauka Xabi Alok. 9 kide epaitzen ari dira egunotan Bizkaiko probintzia auzitegian 2019 urtean Voxek Atxurin egindako ekitaldi baten ostean identifikatuak izan zirelako. Besteak beste hauteskunde delitua eta gorroto delitua egozten dizkiete eta 8 akordioa lortu dute akusazio partikularrarekin eta fiskaltzarekin, beste batek ez du akordiorik onartu. Bueno, nire kasuan, nik ez dut onartuko akordioa niretzak kaltegarria izango zalako. Kontzientziaen arazoak dauzkat herridun sentitzeko edo deklaratzeko. Nire kasuan, nik bakarri joan nintzen nire aldetik eta esan hitz egitera joan nintzen plaza horretara. Hitz egitera printzipioz etorri ziren pertsona batzuentzat, Atxuri auzoko politiken inguruan hitz egin nahi nuen beraiekin, eta horretara joan nintzen, topatu nuenean hor zegoena. Aldez aurretik nekien hor egongo zirenik, lanetik nentorrela, etxerako bidean, eta plazan aurkitu nuenan, eta esan nuen, aprobetzako dute hitz egiteko, Atxurirako onugarriak izango ziren politikak, edo neuke pentsatzen nuena eta kontrastatzeko beraiekin. Pasaden ostegun eta ostiralean, foru gobernuaren egoeraren inguruko eztabaida jazo zen Nafarroako parlamentuan. Bertan jorratutako gaien artean, euskararen ofizialtasunaren aldarrikapena egin nahi izan zuten EH Bilduk eta Geroa Baik. Foru gobernuaren egoeraren eztabaidaren bigarren egunean, EH Bilduk eta Geroa Baik euskararen ofizialtasunaren alde egin dute zonifikazioa ezabatzeko asmoz. Alderdi politiko bakoitzak lehentasunak mahai gainean jarri ditu eta taldeek 29 ebazpen aurkeztu dituzte. Bezperan jorratutako gai nagusiei segida emanez. Etxebizitza, osasungintza, berdintasun politikak, aldaketa klimatiko eta bar izan dira gai nagusiak.
Honen aurrean, EH Bilduk euskararen aldeko hizkuntza politikak sendotu behar direla azpimarratu du. Nafarroak burujabetza behar du eguneroko erronkei aurre egiteko. Egungo esparro juridikoa ez da nahikoa gure lurraldearen beharrekin bat datozen erabakiak eta neurriak hartzeko. 40 urte baino gehiago igaro dira foru erakundeak berreskuratu zirenetik eta euskarak Nafarroako berezko hizkuntzak egoera prekarioan jarraitzen du. Egungo autogobernuan sakontzea beharrezkoa dela aipatu dute bai Geroa Baik, bai EH Bilduk. Izan ere, Geroa Baik PSNeri dei egin dio euskararen aurrean ausart jokatzeko. Uste dut ez dugula eta honetan baita alderdi sozialistari eskatu behar diogu eta atzo baita ere gure bozeramalek egin zuen, eskatu behar diogu ausarta izatea benetan euskarari dagokionez, euskararen arloan eta zonifikazio hori kentzea, zonifikazio hori ezabatzea eta horretarako beharrezkoak diren foru legen aldaketak onartzea. UPNek EH Bildurekin eta Geroa Bairekin talka egin du. UPNek EH Bildu mehatxu handiena dela aipatu du, eta aipatuz. Geroa Bairi zuzenduta jarrera euskarafoborik ez duela aipatu du UPNeko Marta Alvarezek, eta azpimarratu du UPNeri esker sortu zirela lehen ikastolak Nafarroan. Onartutako ebazpenen artean aurrera egin dute batik bat langile publikoen estatutua berritzeko prozesua, despopulazioaren lege bat onartzea eta 5.000 biztanle baino gutxiagoko herrietako etxebizitza plan bat zehaztea, trantsizio energetikoko neurriekin jarraitzea, osasun legea berritzea, lehen arreta indartzea eta bar. Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialistak protesta gauzatu zuen pasaden larunbatean Bilboko Higiezinen azokan. Etxebizitza eskubidea dela aldarrikatu zuten parte hartzaileek eta negozio bihurtu izana gaitzetsi nahi izan zuten. Higiezin azoka honetan 2 milioi eurora arteko luxuzko etxebizitzak saltzen dira, baina etxebizitza merkeekin ere negozioa egiten dute. Azoka hau oso adibide ona da ikusteko nola espekulatzaileek, politikari profesionalek eta komunikabideek estrategia berean bat egiten dute. Etxebizitzaren arazotik ahalik eta errentagarritasun handiena ateratzea. Baina ez diegu hain erraz jarriko. Argi daukagu konponbidetzat aurkezten dizkiguten horiek haien negozio handitzeko neurriak baino ez direla. Etxebizitzaren arazoa ezin izango da inoiz negozioaren bidez konpondu. Horregaitik mobilizatzeko deia zabaltzen dugu. Etxebizitzaren negozioaren aurka, ura finantzatzen duten politikari guztien aurka eta etxebizitzarako eskubide unibertsalaren alde. Bilbon ikusiko dugu elkar abenduaren 14an. Ordu batetan, plaza eliptikotik aterako den mobilizazioan. Etxebizitzaren negozioari ez. Tentsioa nagusi pasaden larunbat arratsaldean Donostiako EASO plazan. Lo que no te cuentan de Donosti taldeak elkarretaratzea egin zuen Gipuzkoako hiriburuan segurtasun falta ageri denaren argudiopean. Azken garaietan ordea, taldea afari solidarioen aurka ageri izan da eta honen harira kontramanifestazioa gauzatu zuten ekimen honen aldeko herritarrek. Iragan larun batean Lo que no te cuentan de Donosti taldeak elkarretaratze bat deitua zuen Donostiako EASO plazan arratsaldeko 6etan, hiri seguruago bat lortzarren lelopean. Irutxuloko hitzak adierazitakoaren arabera, herritar gutxik babestu zuten, 30 bat lagun izan ziren bertan. Afari solidarioen aurka egin zuen taldea da hau, ordutik larun batero ari dira protestak egiten. Konzentrazio horren aurrean aldi berean, talde antifasisten arrazakerearen eta klasismoaren aurkako kontramanifestazioa egin zuten, jendetsua. Tentsioneak izan ziren, bi elkarretaratzen erdian ertzaintza sartu eta kontramanifestaziokoi oldartu zitzaien, Lo que no te cuentan de Donostiren deialdiarekin bat egin zuten pertsonak babestuz. Gedarrek esan du ertzaintzaren oldarraldi bat baino gehiago izan zirela eta gutxienez gazte bat zauritu zutela.
Lo que no te cuentan de Donostia mugimenduak Donostiako udaleko PPko ordezkarien babesa izan du hasieratik. Larunbateko elkarretaratzen ere part hartu zuen besteak beste Vanessa Belez PPko Donostiako zinegotziak. Testu inguru honetan EH Bilduk kezkatuta agertu da sareetan. Donostian erresidualak izan diren ultraeskuineko diskurtsoak hartzen ari diren lekuarekin. Azaldu du Gipuzkoako hiriburuan 300 pertsona inguru ez dutela zerjean, eta egunean behin otordu bero bat izatea herritar hauei eskaini diezaieketen gutxienekoa dela. Ildo horretan koalizio subiranista kaleko afari solidarioeken aurkako deialdi guztia salatu ditu, eta Donostiako udalari eskatu dio bere betebeharrak bete ditzan, eta herritar horiei gutxieneko horiek eskaintzeko, oinarrizko premiak eta eskubideak asebeteta izateko. 35 urteko gizona atxilotu zuten atzo eguerdian Pasaian, bere bikotekidea hiltzen saiatzea egotzita. Gizonezkoa etxebizitza baten barnean atzeman zuen ertzaintzak, erasoa jasotzen ari zen bitartean, Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazi duenaren arabera. Gipuzkoako Foru Aldundiak adierazpen instituzionala plazaratu du astelehen honetan, bere gaitzespen irmoena adierazteko asmoz. Ekonomia arloan, Gasteizko Anbisa enpresan lan gatazkak aurrera dirau. Oraingo honetan, konpainiako arreta zerbitzuak hilabeteko greba gauzatuko du ELA sindikatuaren deialdiaren ostean. Gaur hasi dute protesta. Gasteizko Anbisaren arreta zerbitzuak hilabetez egingo du greba ELA sindikatuak deituta. Azpi kontratatutako zerbitzuak 5 eguneko greba egin zuen uztailean. Sindikatuak salatu duenez, arreta zerbitzuan lan egiten duten 6 langileak lanaldi partzialarekin lan egiten dute. Bizkaiko bulegoetako hitzarmena aplikatzen zaie 2011tik berritu gabe dagoena eta plantilla murriztua daukate dagoen lankarga kontuan izan da. Anbisak kobratze kudeak eta bere gain hartu zuen 2023an. Ordura arte Gasteizko udalak kudeatzen zuena. Horrek arretako zerbitzuaren lankarga areagotu zuen eta plantilla etzen indartu. Izan ere, ordezkatuak izan ez diren hainbat uko egon dira geroztik. Gainera, langileen desegonkortasuna azpimarratu dute ere bai. Izan ere, subrogazio eskubiderik ez dutenez, Anbisak zerbitzu hori konkurtsora ateratzen badu langileak lanpostuak galtzeko arriskuan daude. Zerbitzuan egonkortasunik eta jarraikortasunik izan gabe. Elak azaldu duenez, uztailean egindako astebeteko grebaren ondorioz ez da inolako konponbiderik jarri ez Gasteizko udalaren zein Anbisaren partetik. Gauzak horrela, sindikatuak prekarietatearekin amaitzeko eta zerbitzu publiko egoki bat eskaintzeko neurriak hartzea eskatzen dio udalari. Kontratu mugagabeak, lanaldi osoak, subrogazio eskubidea eta soldata duinak aldarrikatuz. Kulturarloan, Gipuzkoako bertso txapelketa aurrera doa. Pasaden asteburuko saioetan, Beñat Gaztelumendik abenduaren 14an gauzatuko den finalerako plaza lortu zuen. Bapatean udaltzainen, sirenak ditut aditu, pareko etxegabea, urduri dut nabaritu, izuak eta beldurrak, kolpez dira aragitu, eta antxe hartu dute, ikarada zirrikitu. Nik berriz erratzartuta, nire lana dut erritu, lehen garbi zegoen lurra, arraskatuta berritu, Europak biziko bada, gaur burgesak behar ditu, talagabiltza kaleak,
Garbitu eta garbitu. Euskal Herriko natura hobe ezagutzeko bidean, 4 gida argitaratu berri ditu Arantzadik. Bertan, zuhaitz, landare, tximeleta eta gaztien inguruko datuak plazaratu ditu elkarteak. Euskal Herrian zenbat tximeleta, hegazti, lore eta zuhaitz ditugu. Bada Arantzadik horiek identifikatzeko naturako 4 minigida aurkeztu ditu, goazen horiek ezagutzera. Arantzadik zientzia elkarte bada, 75 urte baino gehiago dituena gaur egun. 13 sail gaude horren baitan, eta 13 sail horietan naturzientzien sail batzuk ere kokatzen dira. Hor botanika dago adibidez, ni sail horren kide eta langile naiz, eta ornitologia eta entomologiako sailekin batera 4 gida kaleratu ditugu duela oso gutxi. Lau naturgida dira, formatu simple edo xume batean, 2 landarei dagozkienak, lorenak eta zuhaitzenak, tximeleten gida bat, eta beste bat hegaztienak. Eta hauen helburua da edozein naturzale, edozein erabiltzaileek naturara gerturatu eta pixka bat espezie horiek ezagutzen hastea. Pentsatzen dut landa eremuan bizi den jendea konektatu dagoela eta azkenean jakintza hori ere jaso duela bere gurasoen gandik, eta erabilera egiten duenez eremuarena konexio horrek ahalbidetzen du espezie gehiagoren ezagutza. Hirietan bizi garenok nolabaiteko deskonexio handiagoa daukagu gaur egun, ez? Egia da eskoletan indarra handia egiten ari dela ingurumen hezkuntzan, eta hori ere lagungarria da, baina gida hauek ere lagungarri izan nahi dute euskarazko izenak eta espezie guzti hauek erakusteko. Gida bakoitzak bere berezitasunak ditu, izenburuak dioen bezala dira ezagutu beharreko bat edo 11 espezie. Jarri ditugunak dira esan dezagun garrantzitsuenak, arruntenak, dauzkagun milaka espezie guztien artean talde bakoitzen, lehenengo sarbide bat egiteko nolabait natur inguru edo espezie talde horretara, ezagutu beharrekoak derrigor. Loreen kasuan adibidez antolaketa egin dugu koloreka, modu errezago batean espezie bat identifikatzeko gai izan gaitezen, baina talde bakoitzak bere moduak bilatu ditu publiko horrengana heltzeko. Gida hauetan aurkituko ditugun espezien artean adibidez hegaztietan ia gehienok ezagutuko dugu zer den basatea. Dela edozein hiriko parketan edo herriko parketan aurkitu dezakegun eta putzu txiki bat baldin badago. Baina aurkituko ditugu bestelako espeziak, adibidez kopeta zuria, badela nahiko arrunta Euskal Herrian edo adibidez txingudira baldin bagoaz aurkituko duguna urte guztian zeharria ziur. Eta behar bada, txingudin paseatzen dabilen persona batek ikusi du inoiz, baina ez dira izenik jarri orduan gida hauek ere badira tresna hortarako. Eta zuhaitzen kasuan adibidez, badakigu zer den aritza, ia gehienok ez hostoa identifikatuta daukagu, Bizkaian adibidez bada simbolo oso garrantzitsu bat, gida honek biltzen ditu 6 aritz mota. Eta laguntzen dugu ere, landare talde baten barruan ikusten ez dela espezie bakarra, baizik eta espezie asko daudela. Gida hauek edozein erabiltzaileentzat daude pentsatuta, hasi ume txiki batetik, gu bezala Arantzadin gabiltzanok ere erabili ditugu. Egia da gure egunerokotasunan erabiltzen ditugun gidak mardulagoak direla, normalean ez dago hainbesteko ilustrazio ederrik eta testua izaten dira batik bat eta teknikoagoak baina hauek ere badira nolabait oso katalogo bisual bat ez ditugunak erabiliko identifikaziorako, baina gustagarri direlako. Eta umeekin adibidez badago testu nahiko landu bat, informazio askorekin, simbologian ere informazio asko dago, baina bada lehenengo urrats bat, marrazki horien bitartez bereizketa bat egiten hasteko eta modu askotara landu daiteke gida. Eraketa prozesua nahiko luzea izan da, ia 2 urteko lana ari gara. Ideia nagusia Toni Jobetek ekarri zuen Arantzadira. Bera da gidan ilustratzailea eta formatu hau existitzen da Katalunian.
hori ikusten da eta lektiorekin batera kaleratzen dituzte, eta badituzte uste eta 17 bat izenburu gida hauetan. Nolabait berak esaten zegoen, herrien arteko antzekotasun hortatik, hizkuntzaren gaiarengatik ekarri nahi zula ere Euskal Herrira. Eta berak ikusten zula beharrezkoak zirela gida hauek, bai Euskal Herriko espeziekin, bai euskeraz izatean. Egia esan, proposatu bezain laster, oso ideia polita iruditu zitzaigun eta lanean hasi ginean berehala. Lehenengo gauza da espezie horiek aukeratzea, ez nolabait deskarte zail hori egitea eta 100 bat espeziekin bakarri geratzea. Eta gero dator espezie guztien deskribapenak, ezaugarri guztiak espezie bakoitzarentzat ondo jartzea, taldekapenak, eta nahiz eta oso formatu xume eta txikia izan gerora, atzetik dagoen lana oso luzea izan da. Hauek dira Aranzadin gordetzen diren kolekzioak, justu hemen ditugu Tximeleten 2 kutxa. Ni botanika saiokoa naiz, orduan hontan ez naiz ibiltzen, pentsatzen dut salabardoekin edo harrapatuko ote dituzten. Gauekoak badakit jartzen dituztela argi fokoekin eta izara batekin erakarri izateko. Eta hauena, segura eski oso lan mardula da. Gurea esan dezagun erresagoa landareak hasteko ez direlako mugitzen. Guk landareak mendian biltzen ditugu, onera ekarri, prentxatu, almohadilla lehorren artean jartzen ditugu landareak, eta pixuarekin lortzen dugu landare lehor eta zapal bat, eta ondoren kolekziora datuzte armairu hauetan informazio guzti hori biltzera. Kolekzioak dira oso tresna garrantzitsua, edozein ikerlarirentzat, baita gizartearentzat ere. Mentzen digute jakitea espezie konkretu bat egon dela toki eta baldintza zehatz batzuetan. Azkenean ez dira bakarrik espeziak biltzen direna, baizik eta informazio asko dago hauen atzetik. Kokalekoa, eguna, zeinek bildu duen, ikerketa mordo bat egiteko balio du, ikusteko ze aldaketa egon diren, jakiteko espeziak desagertu diren, edo agertu diren berriz. Azkenean da gure naturaren registro oso zehatz bat. Euki izan ditugu zita zahar batzuk, agian ez herbarioan gordetako pleguenak, baina zitan beste datu base bat badaukagu. Eta gaur egun jun eta ezin aurkitu landare hori. Orduan egia da norbaitek bertan erregistratu zuela eta gaur egun ez dela berriz aurkitu, beraz ezin jakin plegu bat gabe benetan hor zegoen edo ez. Gaur egun erabilera anitzak ari zaizkio ematen. Badugu botanikan beste proiektu bat, Filopir izenekoa, ari garena herbarioko plegoak erabiltzen genetika egiteko. Herbarioetako landaren materialetatik abiatuta, ari gea eraikitzen saiatzen Pirineotako landare loredun guztien, esan dezagun zuhaitz genealogiko, ez? Filogenea hori ari gera eraikitzen saiatzen. Geroz eta tresna gehiago dauzkagu eskura eta geroz eta erabilera gehiago edukiko dute herbario hauek. Tonek berak proposatu zigun, berak badituela beste izenburu batzuk buruan eta gustatuko litzaiokela gurekin harremanetan jarraitzea. Baldin badator proposamena ongi etorria izango da noski. Ilustrazioak berak egiten ditu, beraz elkarlan bat izan beharko da. Eta gu oso gustura gaude emaitzarekin, así que ea lortzen dugu nahi. Gure aldetik besterik ez. Gogoratu 11 webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Zure kaleak itzaltzen ari direla nabaritzen badu